hasi dira da bane, baldo, baina no, laskaro gogorra mosten. Nordua horretika, bat alde bat ikabeste estetik egin direlako, baina badiru dugu borta horretik, ointxe bertan eman dugu borta, eurari, klutxa ointxe ere. Lan, egitean gutxi gora bera, eta maus bat segundutan. Aitzorek eskolak politxa bat atertzen eta baina, zerri egiten dugu, homorratik eta mugurza badua, bere lana eskarreina. Aitzolek ere, ari da nimo gartzen. Egun diak, eutxiko jai. Gugezta bukatu da lanean, bat eta lau eta Aitzole berriz, bat eta 6.